Oinatia robe salaketan du, argazki erraldoia. Bueno, apur bat urtarriak 14ko Bilboko manifestazioako apur bat deixe egiteko eta ba Oñatiarroi be ba parte hartzeko eta ba ekitaldei edo manifestazio horreta apur bultzaketako ba Oñatin zeoz erreiteko urtero egiten duen zeoz ekitaldi bat edo pentsatu du itia eta ba helburua hoize, jente Oñatiar danok eta ba benetan giza eskubidean presoen giza eskubidea urraketako salatze hori, salatzen dut ekimen horren baitan, ba, jentia animaitia da, elburu nagusitxea, eta bai, gizarte aktibetia. Gero, ekitaldi xe dagoen, zer da prestatu duzu gaurko? Ba, apurat guragen, elburu esan, elburua da, apurat parte hartzaile izatia, ez izatia batzuk antolatutako zehose, eta bueno, inju bideo batzuk, Oñatiar ba, bueno, batzuk aukeratu, eta eurek ba, salatzen dut ekimen horren baitan, eurak ze salatzen dagoen, ba, esplikatzia, bideoak, gero irasaneko antzerki taldiak be inegolako performance edo bideotxo bat, gero baita danok bertzotan behingu, gero inau itziar eta inakik be ba, idazlez berdinen testuak hartu eta kolaiz bat moduan inau be, hori irakurriko hau eta gero bukaera ba, argazki erraldoi bat eta dateko helburua eta guztia behar. Yeah.